Begira ze ederrak! Haze porru salda egingo dugun! Gauza asko ditugu prestatzeko? Bai, hala da, baino lehendabizi porru saldakin hasiko gara. Gozea dauket. Ale mendik, Klotilde, badakizu hau ez dela zure tokia. Hala, zoaz Naporekin. Lasai, Napo! Klotilde oso txintxoa eta. Bai, Olentzero, zerekin hasiko zara? Ni, patatakin, betu zeharra. Bale, ni azenarioekin orduan. Olentzero, badakizu zerari nintzen pentsatzen? Ez, esango izu. Balaizder, gabonak izango direla, eta aurten oso zaila izan dela guztiontzat. Bai, batez ere, txikitxoentzat. Bai, arrazoia duzu, ume gaixoak. Eskolara joan gabe, etxean sartuta, bere lagunekin jolastu ezinik, zorionez Olentzero, urtero bezala guk bisita egingo diegu. Hoi da, urteroko itzorduri eutxineiu. Aurten, gainera, gutun asko ari dira iristen internetez, eta gut ditugu opari pilo bat umetxo guztientzat. Bai, horrela hitz egiten da Olentzero, arrazoia duzu. Gainera, gure galtzagorriak opari guztiak prestatzen ari dira. Arazoak. Ze pasatzen da, txikitxoak? Laguntzari bai? Ba, eskizak egun horrentza den tren hau. Ez dakagu oso argi, hiru aukera ditugu. Ane, Markel eta Laia. Hau kasualitatea, hirurak donostiarrak? Eta aurten gainea donostiatik gutun asko iristen ari dira, internetetik eta dena. Haze hiri polita, gure donostia. Ez dugu ez da etxe bat utzi behar, bisitatu gabe. Argi eta garbi lagunak, tren hau Laiarentzat da. Nik ulertzen dudanez beste biek egurrezko tren bat eskatu dute, ze uste duzu Olentzero? Gose nagoela, joango gara porru salda bikainoi prestatzea. Adi egon, aurten ez duzue oparirik ahaztu behar, ados? Nola zabiltza? Azkeneko patata bukatzen. Hasiko gara porruekin? Porruak! Porrua! Porruak! Porru salda egiteko dituzue porruak aztu behar! Eskerrako pariak ez izkiela inoiz ahazten!